esker etortzeagatik, jabekuntza eskola, emakumeen jabekuntza eskola posible egiten duzuen guztioi, eta baita ere saioa iraolari. Aukera eman ziguten aurkezpena egin baino lehen, gida liburuaren aurkezpena egin baino lehen, negeak, parte naizen taldearen azalpentxo bat egiteko, eta aprobetxatuko dituz minutu batzuk horretarako. Negeak talde feminista abortuaren legearen erreformarekin batera hasi zen biltzen, eta bildu ginen neska gazte feminista batzuk, eta ekintza batzuk hasi ginen egiten, baina egia da, iaz arte ez dugula horrela jarraipen handirik eman, ez diogu taldeari eman, baina gaur egun bai egiten ditugula ekintza ezberdinak, eta nahiko genuke zabaldu hilabetearen 3. ostegunetan ekintzak burutuko ditugu urtean zehar, eta gonbidatzea hurrengo ekintzara izango dela ostegun honetan, 6:30 Zumendi espazio okupatuan, Juimendin dagoen espazio okupatuan, eta izango da emakume trans eta boioentzako elektrizitate tailerra. Orduan, hori, zabaltzen baduzue, estupendo. Eta aurkezpenarekin hasteko, saioa Iraola etorri da, Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, eta izena eta izana ez baia gida praktikoaren sorreran eta prozesu guztian parte hartu zuen kidea eta militantea, eta esatea gida praktiko hau Euskal Herriko Bilgune Feministak eta Emagin elkarteak elkarlanean egindakoa dela, eta aurtengo apirilean aurkeztu zutela. Beraz, berria, berritzailea eta gidak, izenean edo izenburuan esaten den moduan, gida praktikoa eta desobedientzerako tresna eta baliabidea. Beraz, hasiko ginateke saioaren aurkezpenarekin, eta gero amaieran tartetxo bat zabalduko dugu, proposamenak, ekarpenak, zuen hausnarketak edo galderak edo dena delakoa konpartitzeko, taldean konpartitzeko. Beraz, hori. Kaixo, atxaldeon, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik gaurko saio honetara. Aipatu bezala saioa naiz, Bilgune Feministako kidea, eta gaur aurkeztera nator, eta zuekin konpartitzea pixkat ze gogoeta edo hausnarketa beharretik sortzen den proiektu hau, eta bide batez ere, izenen aferaren ingurun estrategia konpartitzeko, eta batez ere, pixka gogoetarako tresna bada, izena eta izana ez baian, eta ongi aipatu bezala, Emagin eta Bilgune Feministak elkarlanen sortutako proiektua da, eta proiektu hau sortzen da, oain dela pare bat 3 urte, Bilgune Feministaren militantziaren beharretatik edo hausnarketarako nahietik, eta zen, gure ingurun hainbat kide hasi ziren arazoak izaten umen izenak erregistratzeko garaien. Eta hasieran ateratzen zen ideia zen, zerbaitin behar du Euskaltzaindiaren kontra, edo ez, Euskaltzaindiak dauke izenen lege hau betearazteko eskumena, eta hortaz behar du zerbait Euskaltzaindiaren muga hau edo gainditzeko. Eta hor konturatu ginen, batetik ez ginaukela informazio gehiagirik izenen legediaren inguruan, beste alde batetik izenen inguruko eskumena ez zenek izendatzen do jaio behar don ume bat. Eta ikusten genuen hor ere, gero proposatuko duten ariketa txiki baten ikusiko bezala, eskumen hori prozesu baten garai ez garai, eskumen ezberdinetan egon dela, ez? Gaur gaurkoz gurasoek
erabakitzen due, umearen izena zein izango den. Baina orain dela 50 urte edo 40 urte, amatxi eta aitatxik zuen eskumena aukeratzeko ze izen izango zen, ez? Eta hola joan da pixkat garapena izaten. Eta beste alde batetik konturatu ginen ere bai, batetik esperientzia ezberdinak zeudela nahi den izen hori jartzeko, hau da, iskinin zaiola legeari eta itxen zaiola gaur egun ere. Behar bada estrategia horiek konpartitzeko gune eta unerik ez dugula sortu ere, feminismotik, ez baldin bada tabernetan edo ez, era informal baten, eta interesgarri litzekela hori denak pixkoat biltzea, edo behintzat batzuk biltzea, eta izenen afera ere, gure ustez afera politiko baten neinen, estrategia batzuk konpartitzea interesgarri edela beti ere legea desobeditzeko. Eta, pixkat, hausnarketa hortik hasten da, eta jarri ginen harremanetan Idurre Eskizabelekin, bera kazetaria da, eta unibertsitateko irakaslea, eta berak bere tesina indoa hain zuzen ere izenen inguruan, eta izenek genero iraikuntzan duten garrantziaren inguruan, batetik, eta sexu bereizkerian sakontzeko, aldagai bat edo gure bizitzetako ezaugarri nagusienetako bat ere badela berak baieztatzen du bere lan hortan. Orduan jarri ginen berakin harremanetan eta berak aipatzen zigun, berak elkarrizketatu zituen guraso ezberdinak non izen misto bat edo neutro bat jartzea erabaki zuten, lur edo amets edo iraitz edo holako izenak, eta galdetzeko garaien zergatik jarri zioten beraien aurrari izen hori, denek esan zioten gustatzen zaitelako, gustatzen zaigulako. Ez horren atzean, etzeon hausnarketa bat edo gogoeta bat edo apustu bat benetan ume horri jartzeko izen bat neutroa edo mistoa izango zena. Eta orduan horrek sortu zion pixkat Euskaltzaindiaren inguruko ezagutza bat behar dugula legearen betearazlea bera delako instituzio bezala, baino horrek eskatzen zigula gogoeta feminista bat itea edo bultzatzea edo konpartitzea izenen inguruan. Ze autu hori ez delako hainbeste gogoeta batetik sortzen, baizik eta gustu edo aukera hortatik. Eta, pixkat, ideia okin hasi ginen batetik formatzen, irakurtzen Espainiako lege organikoan, arautzen den persona izenen araudia biltzen den, beste alde batetik ere, Idurrerekin formazio saio bat ingin, pixkat berak kontatzeko, eta hasi ginen irakurtzen testu ezberdinek, ez? Hor Jose Mari Satrustegik idatzi du desiente persona izenen historiaren inguruan, eta hortik hasi zen gure gogoeta, eta hortik sortzen da liburuxka hau. Eta hasi nahiko nuke, eta pixkat egia da hasieran sartu nahi zenen plazak pixkat inponitu bezala inditela, ze uste nuen korrillo baten honen ginela, baina moldatuko gu eta saiatuko naiz tarte batzutan olarik eta txiki batzuk behintzat konpartitzen. Orduan, banatuko izuet, ongiritzen bazaizu bakoitzei izen bat, eta bakoitzak esatea izen horrekin ze persona irudikatzen don. Bai? Eta hortik segituko do. Eta badao mikro bat, bai? Bale, orduan bakoitzei banatuko izuet izen bat, eta animatzen bazata bakoitzak esatea ze persona irudikatzen den izen horrekin,
edo zer datorkion burura, ze balio, edo ze irudi, edo... Ai, barkatu. Bueno, banatu ditut izen ezberdinek eta hitz bat, edo pare bat hitzetan, bakoitzak esatea ze nolako persona irudikatzen duen, edo behar badez do irudikatzen, zakin norbait animatzen den konpartitzea. Galdera bat, hau mikrofonoak inin behar da ere? Vale. Animatuko za esatea? Neri tokatu zait sustrai, eta, bueno, oso izen polita, ez? Gaztea izan da, osea, izan ez gero, ez? Balio, edo balorekin, nola esan nuke, oso pertsona barrutik sendoa, edo ez dakit ondo esan dagoen. Ez, lurrarekin edo balorekin konektatuta dagoen, edo konektatuta egon nahi duen pertsona, ez? Lurra errespetatu nahi duen pertsona eta herriak errespetatu nahi duen pertsona ere. Hori, pertsona ez, mutila ez neska pertsona ez. Historia ere errespetatu nahi duen pertsona eta edo historiari balore bat eman nahi dion pertsona. Ez ahaztu nahi duena. Bueno, bi hitz esan duzuta. Zuri zein tokatu zaizo? Niri Lorea tokatu zait. Neska gaztea eta euskalduna, gurasoak euskaldunak ere. Ta zuri? Niri tokatu zait Amaiur, eta nik neskatxo txikitxo bat bururatu zait edo etorri zait burura. Ez dakit agian neska potente bat, baina neskatxo txiki bat. Txikia, baina... Nire Jose Miguel. Ikustean, izan nuen gizon zaharra, irudikatu dut txapela eta taberna, osea, hori, bitz. Vale. Gaztea eta gizonezkoa eta sendoa edo fuertea edo eskandalosoa edo... Ezaugarri ezberdinek atatzen dira. Niri Margarita tokatu zait eta emakume zahar bat irudikatu dut. Eta hasiera batean pentsatu dut igual pixkat kokola edo izango zela, uste dut izango dela diminutiboaren gatik. Baina gero akordatu naiz, emakume bat abuela Margarita ditzen dena, eta oso emakume potentea omen da, ez da famatua da, mexikarra olakoren bat. Eta orduan pentsatu dut, agian emakume sendoa izango dela, eta argia. Mi esker. Odei mutila eta gaztea. Vale. Enara, neska txikia, baitakorra, naturarekin loturik. Vale. Bueno, atea die izen bakoitzarekin ezaugarri ezberdinek, osea, balio simboliko eta iruditegi ezberdin bat sortzen du izen bakoitzarekin. Eta hain justu ere, hizkuntzaren eta generoaren inguruko irakurketaren baitan, ez kokatzen du eta gure abia puntua da hizkuntzak errealitatea sortzen duen bezala, gure errealitatea aldatzeko hizkuntza erabili genezakela, ez? Eta pixka premisa hortatik abiatzen da gure liburuxka hau eta ariketa hau da horren, adibide bat, ez? Adibide bat, segidan pixkat sarrera bat emateko gaiari.
Eta guen jarriko dut audio bat prestatu duguna, pixkat liburuxkare laburpena egiten dona, eta gero ja hasiko naiz pixka kontatzen osegiko dut. Bale. Leon, ze mouz? Zer deu, espaldiko? Ba hemen, albiste berrikin, aurdun gehatu naizela. Zesatezu, zorionak? Eskerrik asko, urduri xamar nau, umian izenai bueltak eta bueltak ematen nabil. Ta, zer da, neska o mutila? Ba, ordunaldia bukatu arte ez jakitea erabakiet. Aiba, ze ona, hola jendiak ez dizkizu arropa kilo urdino arroxak oparituko. Hoixe da helburua, edo zeinentzako balio un izen bat nahet. Ja, baino, bakizu azken urtetan euskaltzaindiak neskentzat eta mutilentzat izen zerrendak inditula, eta oztopoak jartzen aidala. Hortxe da, okoska, batek zuaitz jarri nahi umiai, eta neska bada, zuaitza izan berdula. Jode, nik ez dakiz zeatik alako tema bi genero markatzen. Umian nahi duna izango dala, neska o mutila o erdibidekua. Ja, baino karka jendiak agintzen du, eta hola daude gauzak. Baki izena oso gauza importantia dela. Herri baten parte sentiarazten gaitu, kolektibo baten parte, eta justu hor nahi du egindu. Gure mundu ikuskeran. Etzuen alperrik esaten euskaldun zarrak izena dunak badula izana. Ta ez hoi bakarrik, izena agintian daunai ez obeditzeko moduare bada. Pentsa izen euskaldunak debekatuta zeudenian nola ingenun aurrera. Ta bain berriz, atzaka igea. 30 urte baino gehiago dia, gure kale, eskola eta etxetan problemi gabe dabiltzala izen berbera duen umiak. Ta ze, mundua geldituko alda odei esan ta neska eta mutil batek burua bate altxatzeuelako. Argi da oze lortu nahi duten. Nahi dutena da emakumea emakume izatia eta gizona gizon. Lorean eska izena da, tarkaitz mutilana. Ezagun aite zaizu kontua, baietz? Bai, baino hain ausartak izan berdeu. Gure hitzak mundua ikusteko modua eta mundua aldatzen duela sinistu berdeu. Baino benetan, indarrez babestu berdeu gure seme alabei eman nahi diegun mundu ikuskera. Baina konla euskaltzaindia hemos topau. Estatu Espainiarreko arauei men indiete eta... Joe, ba ez itia ez da, o pixka defendatzia, o protestatzia. Oain, nola izendatu berdetu mia? Apa, Flowers, Baina ze horpe dituzue? Ba, joneti feminista zikliko batek hartu gaitu. Zer? Aurdun gehatu dala hauta, genero marki gabeko izena jartzia zaila izango dula. Baina, etzea tenteatu edo ze? Eta zer da ba? Euskal izendegia, izena eta izana ezbaian. Estrategiak bilatu dituzte, izenen lege binarista ekiditeko. Zesatezu, ekarri ona derrepentian. Hizkuntza eta generoa, nondik datoz gure izenak, zer dio legeak, desobedientzia zibila eta estrategiak. Hau gauza pila, jarriko algea elkarrekin hau dena behiratzen. Oingo segidan, hortarako tarte hartuko, eta bueno, pixkat, indako ariketari jarraipena emanez, lehen aipatu dutez, nola hizkuntzak errealitatea sortzen duen bezala errealitatea aldatzeko hizkuntza erabili genezaken. Eta injustu ere, testu zati bat hartu dut, Amaia Alvarez Uriak idatzitakoa pixkat irakurketa bat inez, benetan hizkuntzak zertarako edo ze funtzio sozial betetzen duen guretzat. Eta batetik bada, errealitate interpretatzeko balio digu hizkuntzak, beste alde batetik bada nolabait nortasune edo identitate baten berri emateko, bai? Eta hau garaien garai egokitzen doa. Hau da, hizkuntza ez da berdin oain dela 100 urte, oain dela 200 urte, edo oain dela 50 urte eta gaur egun. Horren arabera, gaitasun hori dauke hizkuntzak ez garaietara egokitzeko eta testuinguru sozial eta politiko berrietara egokitzeko. Horregatik, persona izenek gure ustez bi funtzio nagusi betetzen ditu, ez? Batetik da norbanakoa izendatzea, izen bat izatea, eta beste alde batetik bada pertsona hori testuinguru sozial baten kokatzea, ez? Jendartean leku bat ematea. Horregatik, aipatu dugunen adibidez, Lorea, guraso euskaldunek izango dituen
ume bat etorri zaigu burura, ez? Eta kasu aluduna. Orduan, nolabait egoera soziopolitiko baten baitan kokatzeko laguntzen, ezaugarri hori duen, nolabait izaera individual bat eskaintzez gain, eskaintzen diuten nortasun sozial bat edo, esan genezake. Eta horren adibide da, nik esaten bat bai, gaur topatu naiz Inaxikin. Inaxikin egon naiz kafe bat hartzen. Eta nahi irudi bat etortzen zait. Bai, eta esaten bat bai, Aitorrekin egon naiz gaur kafe bat hartzen. Irudi ezberdin bat, hau da, nortasun sozial ezberdin bat etortzen zait bai batarekin zein bestearekin. Orduan, pixkat izenei lotuta, nortasun bi funtzioiek ditola kontutan hartuta bai ikusten du historikoki eskumen ezberdinetan egon dela izenak jartzeko boterea edo aukera hori. Eta hor ikusi genezake nola, hemen indot taula bat usten gutxi, handigo ekarri behar nun, pixkan nondik datoz, ez, gure izenak. Eta batetik informazio hartu du Satrustegiren lanetik, berak ikertu du persona izenen historia, eta bertan agertzen da nola aintzinaroan, persona izenen izena jartzeko aukera izaten zutela gurasoek erabakitzen zutela ze izen jarri, eta askotan izaten zela aita eta amen izena berdinak eukitzen zituztela seme-alabek. Ez, famili baten oso ohikoa zela, adibidez, 5 anaiek Joan izena izatea. Zergatik ez zelako hain garrantzitsua norbanakoa, baizik eta garrantziezulako familiak egitura bezala. Ondoren, kristautasunaren etorrerarekin edo inposaketarekin, bai planteatzen da elizak hartzen du eskumen nagusi eta hortan oinarritzen da askotan santutegian izendatzeko garaien, eta horrazten da amatxi eta atautxiren figurek hartzen dute garrantzia erabakitzeko garaien izendapena zein izango den umeena. Aldiz, 18. Menden zehar ere, bai mantentzen da pixkat familiaren garrantzi hori, orduan aitak semeak izendatzen ditu eta amak alabak. Normalen amen izena alaba batek baino gehiago izaten zuen garai baten. Pixkat familiaren gaur egun bizigai jendarte baten non esklusibidadea, persona bakoitzek izen bat berezie izateak garrantzie dauken, baina oain dela hainbat urte gure etxetan Jose Ramon, Jose Antonio, askotan errepikatzen zien izen berdinek. Aldiz, 20. mende hasieran, pixkat, Sabino Aranaren eta Euskal Pizkundeari lotuta hasi zien euskerazko izenak erabiltzen, moda berrik hasi zien sortzen, izen berrik sortu zien, eta horrek irauntzun gerra zibila bitarte, eta emakumentzako izena normalen bazien, belarrira, horra hasi zien belarrira goxogoak itxen altzienak, eta ina, amaiera ematen zitzaien, Josefina eta olakoak hasi zien erabiltzen. Eta 20. mende erdialden ere izen konposatuen garaia etorriko da, eta hortaz gure etxetan Mari Carmen, Joaquin Antonia, edo Jose Luis bezalako izenak, edo Jose Ramon, edo izan die ohikoak. Eta aldiz, 20. mende erditik aurrera, 1960 urtetik aurrea, berriz hasten die euskal izenak, frankismoaren ondoren hasten die euskal izenak erabiltzen, eta horra hasten die nahi eran erabiltzen hainbat eta hainbat persona izen, aludunentzat, zakildunentzat, hasten die erabiltzen.
odei, lur, amets, aitziber, iraitz, bezalako izenak, nahieran hasten die erabiltzen. Eta bertan hor ze gertatzen da, injustu ere, 2001 urten, ikusita, nahieran erabiltzen aiziela hainbat eta hainbat izen, Euskaltzaindiak gogortzen do bere funtzio betearazlea, esan genezake, eta horregatik sortzen do nolabait izendegi zorrotzago bat edo, eta erregistroari gomendio batzuk ematen dazkio, ze izen izan behar duten aludunentzat eta ze izen zakildunentzat. Eta horrazten da nolabaiteko jende bat arazoak izaten ordura arte nahieran erabilizien persona izen batzuk erabiltzeko. Eta da gaur egun daukun errealitatea. Eta pixkat konturatzeko benetan ze garrantzi dauken ere estatu edo egitura administratibo batentzat persona izenen arautzea, kontuna hartzeko batetik arau organiko bat daola, lege organiko bat daola Espainiar estatuan eta Frantziar estatuan ere arautzeko persona izenak hori batetik, eta beste alde batetik historian zehar sortu die izendegi ezberdinak. Izendegi ezberdinak proposatu die, nolabait ikuspegi ezberdinetatik eta guk jasotako izendegi ezberdinek 1781 urtetik Euskal Herriaren adiskideak, zen izendegi bat adibidez, eta ondoren eondie proposamen ezberdinek. Azken urteetan igual ezagunagoa dena eta gaur egun ere erabiltzen dena, Seaskaren egutegiari lotutako izendegi bat, edo azkenekoa da 2001koa Euskaltzaindiak proposatzen dona, hain justu ere Patxi Salabarri eta Mikel Gorrotxategik indako izendegi bada, eta hor bertan asko sexu bereizkeria da oso markatue. Da, baina historikoki, hemen izendegin ikusten aldituzue, okdie jasotako batzuk, baina hon izan die izendegi ezberdinek. Hortaz, nola, ze garrantzi izan don ere ez, askotan izenetaz pentsatzen jartzen ganen edo, ematen ekintza hutsal bat dela ez, aukeratzea izen bat edo beste bat, baina ikusten da izen batekin edo beste batekin guk guraso bezala transmititu nahi den balio simbolikoa ezberdina dela, eta ondorengoak eukiko don bere jendartean nola izendatuko den hasiera batetik, garrantzi handia daukela sozializazio prozesuan zehar, haur horren sozializazio prozesuan zehar, izena da lehenengo, ia leku bateagoaz eta aurkeztenga eta aurrenekoaz esateu izena. Orduan, gure identitatearen parte nagusienetako bat da gure izena. Horregatik pixkat nolabait sexu binomioa gainditzeko eta feminismotik egiten ditu hainbat proposamenei lotzen zaio ere gure ustez izenen gogoeta hori ere beharrezkoa dela eta horren ingurun hitzeitea ere interesgarria dela aurrera pauso batzuk ere emateko binomio hori gainditzeko. Eta legeari lotuta, Euskal Herrian bi egoera ezberdin ditu, batetik Ipar Euskal Herrian aipatzea Frantziako estatuan lege berezitu badaola, non izenak gurasoek erabakitzen dituzte, umen izenak, eta izenak agertzen den oinarri bakarra da 2006tik aurrera, legea nolabait biguindu intzen, Frantziar estatuan, eta hor planteatu zen izen bat erabili ditekela, baldin eta ez baldin bada iraingarrie ume horrentzat. Hori da oinarri edo baldintza. 2006 arte egie da lege asko zorrotzagoa zela eta eskatzen zula esplizituki izenak
sexu bereizkeria aintzat hartu hartzula, baina 2006-etik aurrea hor aldaketa bat ematen da, Frantziar estatuan, eta hegoaldean berriz izendegiak, Espainiako estatuko legedia jarraitzen do, eta izenak lehen unetik, eta hola agertzen da lege organikoan ere, agertu behar duela izendatutakoa emakume bat edo gizonezko bat izango den. Bai, orduan, eta horretaz gain ere iraingarrie ez izatea ere eskatzen da baldintza bezala. Baina hasieratik esplizituki agertzen da. Eta hau da, hain justu ere Euskaltzaindiaren irizpideetan agertzen den paragrafo nagusi bat, eta horren arabera Euskaltzaindiak aintzat hartzen do sexu bereizkeria hori aplikatzeko tradizioan oinarritzen da. Hau da, tradizionalki izenak sexu bereizkeria izan dutela bere baitan, izenek izan dutela, eta nahiz eta euskera genero gramatikalik ez izan, bai? Eta horren arabera konsonantez amaitzen dienak, edo I, O, U bokalez amaitzen dienak, mutil izentzat, hartzen die, eta AE amaiera dutenak berriz, emakumezko izentzat hartzen ditu. Salbuespenak, salbuespenak pile badaude. Salbuespen pile badaude izenen arautegian. Eta horri gehituko nioke, nolabait, mutil izen bati A bat gehitzen balin bazaio, adibidez, aritz, mutil izena da. Aritza, neska izentzat onartuko luke. Ibai, berdin, ibaia. Zuaitz, zuaitza. Bai? Amaiera jarrita jada izendegian onartzen den mutil izen bati, edo mutil gisa, askotan ibikot emakume gizon ulertzeko errealitatearen ez guk trantsitatu nahi duen biderantz, baina, eta hori, orduan, jarraian jarriko dizuet bideo txiki bat, eta hain justu ere bertan agertzen da, Mikel Gorrotxategiri itzen diote elkarrizketa bat uda hontan indiotena, ETB, aber lortzen duen ikustea. Eta bestela ingo dut atea, eta beste modu batea. Ze nik uste, egia da, berak aipatzen dola, ez dela inerrealitate erresa, eta posible den, hemen ez da deus agertzen, ez? Abertxo. Segundu bat. Zer egin dezakedan nik euskararen alde? Egin, eta egin. Erritmoa eman. Goxo, sukaldatu. Zuzendu. Abestu. Txaldatu. Solas eta jolas. Ospatu. Eman egoak euskarari. Entzun dugu, ez bada ikusten. Segundu oro, bizitza. Zer egin dezakedan nik euskararen alde? Egin, eta egin. Erritmoa eman. Goxo, sukaldatu. Zuzendu. Abestu. Txaldatu. Solas eta jolas. Ospatu. Asier Lopezek eta bere bikoteak lur ekarri berri dute mundura. Horrela erregistratzea ordea ez da batere erraza izan. Lur txikia mutila baita. Euskaltzaindiak esaten du lur emakumezko entzako izen bat dela, eta beraz horrek eman zuen irekizun atea, ondoren 2 astez epaitegi ibili beharrari.
Erregistroetan Euskaltzaindiaren aholkuak jarraitzen dituzte izena onartu edo atzera botatzeko eta erakundeak izen batzuk hobesten ditu mutilentzako eta beste batzuk neskentzako. Pertsona izenetan iraultza garrantzitsua gertatu da 60ko hamarkadatik hona. Bide batez, iraultza mutil izena da eta ez neskarena. Arin sortu ziren izen berriak, hauek sailkatzeko arauak baino arinago. Horregatik ezagutzen ditugu amets edo amaiur izeneko neskak zein mutilak. Geroago etorri zen ambiguotasuna ezabatzeko araua. Kontua da, gero, Espainiako legeak esaten duela neska izenak eta mutil izenak berezi behar direla, ez? Orduan, hor irizpide batzu behar dira, baina oso zaila da. Oso zaila da, esan bezala batzu toponimo direlako eta beste batzuk hitzarruntak, eta hitzarruntek ez dute genero gramatikalik. Ulertu behar dute oso gai zaila dela eta harrapatutago dela. Euskaltzaindiak gomendioa egin bai, baina funtzionarioena da azken erabakia. Realitatea da, izendegi horren erruz, milaka lagunek bukatu dutela, semeari edo alabari, nahi ez duten izen bat jartzen. Azkenean, Asierren mutikoa Lur da. Bueno, hor tarten aitu dena da Mikel Gorrotxategi pixkat Euskaltzaindiakoa, ez, da bera planteatzen dona, planteatu dona oso gai zaie dela, eta bueno, nola tradizioan ere oinarrituta, toponimia aintzat hartuta, izen batzuk dien batzuntzat, eta beste batzuk besteentzat, eta gero pixkat honi lotuta edo, ez dakigu, izendegia ateratzen, pare bat edo 3 erreportaje ontzien uda hontan, komunikabidetan gai honi lotuta, eta Euskaltzaindiak aterazun ohar bat, hain justu ere, pixkat zergatik izendegi hori 2001-etik aurrea zorroztea erabaki zuten. Bai, hor, interneten dago Euskaltzaindiaren webgunean, eta pixkat hori da momentu honetan legeak dioena edo araudiak dioena. Eta orduan, errealitate honen arabera, hainbat eta hainbat persona aurkitzen die, erregistrora iristen die, eta askotan ez jakintasun, gu lan honekin hasi ginenen ere, ez jakintasun handi baginun, benetan zein zen araudie izenena, persona izenena, ez ginun ezagutzen, eta horro hartu ginen, ordura arte, Lur izena edo amets izena, edo beste hainbat eta hainbat izen, gaur egun ezin diela erregistratu nahi eran, esan genezake. Eta orduan horri lotuta erabaki ginun, bazeudela bizipenak, bazeudela esperientziak non jasotzen duen legeari iskiniteko bide batzuk badaudela, eta lan honen funtsi nagusienetako bat bada estrategia batzuk biltzea, konpartitzea, eta aurrera begira ere, legea sortzen da, baina trampa ere bada beste estrategia bat beti erabili izan dena, eta orduan pixkat autu hori itea, eta hor iruditzen zitzaigun interesgarri ere badela desobedientzia zibilaren inguruko gogoeta bat ere bertan txertatzea, kontutan hartuta nolabait desobedientzia zibila izan dela praktika politiko bat, mugimendu feministan historikoki erabili izan duguna. Askotan, desobedientzia hitz egiten denen, hitz egiten da edo desobedientzia zibilaz araua uste legalei lotzen zaie, bere sorreran, hain justu ere hori biltzen da, eta ikusi genezake 19. mendetik aurrean nola mugimendu feministak erabili duen, sufragistetatik hasi, edo abortoa praktikatzea Euskal Herrin praktika desobediente bat izan da, edo gaur egunik planteatuko nuke transexualitatea badela desobedientzia zibilerako praktika nagusienetako gure herrin,
eta askotan kontemplatzen ez dena desobedientziaren inguruko gogoetak eta hausnarketak iten dien momentun. Orduan, gogoeta hau behin konpartituta, ze estrategia edo aurkitu ditugun, guk indu elkarrizketa bidezko prozesu bat, urte batez, elkarrizketatu ditu herrialde ezberdinetako guraso ezberdinek, eta baita ere ongarremanetan, hain justu ere Gasteizko erregistroan, urte pile bat lan egin duen lagun batekin, kide batekin, eta berak ere kontatu dizkiu ze estrategia ezberdin erabili izan dien, guain jubilatu da, eta hor lehenengotarikoa bada, ikusten dena errestasun bat izan ditekela gaur egun ospitaletan erregistratzeko aukera jarri da, umek erregistratzeko, eta hortaz 2015-etik urritik aurrea jarri zen, bai Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian, eta egonga abokatu ezberdinekin eta beraiek esaten dute erresagoa izan ditekela ospitaletan erregistratzea legearen inguruko hainbesteko ezagutza behar bada ez daolako, hori batetik, eta beste alde batetik ere bai kontutan hartu behar dugu gero nahi eta nahi ez hau badoala udala erregistrora. Orduan, hau bada probatzeko beste erabat izan liteke. Eta beste alde batetik, beste multzo bat edo estrategietako beste multzo bat bada frogatzea. Frogatzea zuk edo gurasoek nahi duten izen hori modu baten edo besten erabili izan dela. Eta hor, batetik dago, izen abstraktu bezala erabili izan dela, edo fantasiazkoa, edo toponimia bat izan daitekela. Eta hemen sartu du liburuxkan agertzen den esperientzia zati bat dela maren izenari lotzen zaiona. Eta hemen ez dakit ikusten den hortik, bai? Hemen esaten da ez, que en noruego maren significa mar. En castellano, izan zala sorpresa erregistrora joan, eta partida de nacimiento ike ya no balia, que horrekin ja ez. Eta gaine ez dizu esaten hau ezin dezakezuin, baina hau indezakezu edo ez daola gomendatzeko modurik edo. Orduan hauek zein zuten, bale? Maren izena noruegoz itxasoa baldin bada, interneten sartuko ga, hori justifikatzen don agiri bat inprimatuko du, eta joango ga erregistrora. Eta ala intzuten, kasu, hauek errenteriako guraso batzuk ziren, eta orduan hauek intzuten zen, maren nolabait beraien semearentzako izen gisa erregistratu zuten, baino nolabait noruegako hizkuntzan izango baliz bezala. Hori da estrategia bat, dela fantasia edo fikzioari lotzen zaiona, edo beste herrialde bateteko hizkuntza bat erabiltzea, naiz eta hemen, behar bada beste esanai bat eukilezaken euskeraz. Beste bada toponimiako izen bat frogatzea, eta kasu itxasorekin. Hau da, itxaso, neska izentzat da izendegiaren baitan, baino hauek ikusi zuten, Nafarroan badaola itxaso izenadon herri bat, orduan ikusi zuen, hartu zuen itxaso ultzamako herri bada, okerrez banao, Jaunzarazen ondoan dao, 64 biztanleko herri bada, eta erabaki zuen, erregistrora joan zien, nik izendatu nahi dut nire umea itxaso izenarekin, baino ez itxasoa, baizik eta itxaso herri bat. Eta orduan baimendu zioan, toponimia erabili liteke euskal izenak erregistratzeko garaien. Ez, hau da beste estrategia bat.
Beste bat ere erabiltzen dena da Espainiako Estadistika Instituto Nazionalean sartzea eta bertan erregistratzea. Eta hemen saiatuko naiz ingo dugu prueba bat, hola pantailan. Baina ez da ikusten pantaila. Ez? Orduan ez. Ez errez. Baina, bueno, aukera ematen diu sartzeko, hori da, webgunean, www.ine.es, eta horri hartzen du registro de nombres y pueblos o comarcas. Orduan, hor sartzen ga, eta zuk aukeratu genezake ze urtetatik aurrerako ze izen nahi dugun eta ze komunitatetan, edo orduan nik gaur egon naiz probatzen adibidez lurrekin, ametxekin, eta agertzen die, erabili izan diela, neska edo mutil izentzat, eta sartu dutena da 2001-etik aurrera, ez? Orduan, zuk frogatzen baldin badozo, Aratz, edo hemen Amaiur, edo Elur, edo Amets, edo hoiek erabili izan diela, oain dela 3 urte, edo 4 urte, edo, ez? Errestasunek ematen ditue. Naiz eta egie den, segun eta zein den erregistroa, zailtasun gehiago jartzen diela, baina berez erregistratuta baldin badao Espainiako Instituto Nazionalean da erabilera bat eman zaiolako, onartu delako, izen hori, hortaz erabili litekela. Argudiatzea da, erregistrora joateko garaien landu beharrekoa edo hitzein beharrekoa. Eta beste estrategia bat edo bildu duguna da, eta hau ez da estrategia bat erregistroan, baizik eta da estrategia bat erabilerari lotue, eta hori da, erregistroan zuaitza behartzen baldin badizue jartzea, kasu hontan hola izan zela, zuaitz erabilera ematea, zuaitz erabiltzea, ez? Egunerokotasunen. Eta hau da, hori da. Eta hemen ere bideo txiki bano, baina listo, bale. Eta hemen agertzen da, pixkat, Arrakala dokumental baten bildu ginen esperientzia bat, eta da Mirenena, azkoitikoa da, eta berak ez, aipatzen du, erregistroa joan zen garaien, berak ez zula ezagutzen, etzekila arazoik izango zunik edo ez, izena jartzeko garaien, eta zuaitza izan behartzula, bere umea izendatzeko, neska izena ala behartzulako izan, eta berak aipatzen du zergatik izan behar do nola, eta Euskaltzaindia ez dela bere etxer sartuko, eta berak erabakiko dola. Eta beste esperientzia bat jaso ginen, eta hau izan zen, erabaki zutela erregistroz aldatzea, herriz aldatzea. Zergatik, erregistroan zeon persona, kontzientziatu goazeolako, izenen gai honi lotuta, ez? Eta hauek kasu, Gasteizkoak izan da, Ataunen erregistratu zuen beraien umea. Orduan, esperientzia ezberdin hauek bildu ditu, bost horiek dien olabait, daude estrategia gehiago, eta gero aipatuko dut, interneten foro txiki bat bezala iriki dula estrategia ezberdinek konpartitzeko, eta gero irikiko tarte bat aberrez hautzen gure arten ere beste estrategiarik. Eta baita ere bildu ditugu liburuxkan ohartzeko edo konturatzeko batetik inoiz ez dela berandu, persona izen bat aldatzeko, eta beste alde batetik ere nolabait konturatzeko benetan izenak zer garrantzi duen gure identitatea eta gu mundun agertzeko, gu mundun agertzen ganen, trantsito egoeran dauden bi personen
esperientziak ere bildu ditugu, beraiek planteatzen zigutelako, lehenengo izena aldatu dutena izan dela, lehenengo gauza egin dutena, trantsito egoran izan dela izena aldatzea. Eta, bai, eta, bueno, pixkat hori ere bildu nahi izan duk, pixkat ere ohartzeko edo izenen eztabaida hontan ere hori kontutan hartzeko. Eta lortu ginen guraso batzukin eotean kostieteki erabaki zuen izen neutro edo misto, ez dakigu nola izendatu, baina ulertzen ga, bat kai eta anitz izenak erabiltzea. Bai, eta beraiek bai planteatzen diute, oraindik ere epai sozial eta moral desente daudela, olako erabaki bat hartzen denen, batez ere familin edo sozializazio prozesuan integratzeko garaien ume horiek. Baina zure izena ze izen da, esate zuten eskolan, eta neska izena da, muti izena da, oraindik bai nolabait eskola ere muan edo, baina baita ere familia kokatzen zuen badela oraindik ere eremu bat epai hori bada honez, eta kostatzen zaiun ere, pixkanaka bagoaz, gero eta kontzientzia gehiago du, baina oraindik ere binomi hori edo sexu bereizkeria hori gure iruditegian, gure pentsamenduan eta gure mundua ikusteko eran ze errotuta daun. Eta pixkat behar horri lotuta eta ikusita estrategia ezberdinak interesgarria izan ditekela konpartitzea, eta beharra sortzen da guk iazko ikasturtea maieran lantxo hau batea ginen, ze lantxo bada, bilduma lan bada, guk ez du deuse sortu, ez du deuse asmatu, baizik eta interesgarra iruditzen zitzaion gai honen inguruko gogoeta bat piztea eta bilketa lan bat indu. Eta baten hasi zien imeiek iristen, telefonoz deitzen, bilguneko bulego txiki badu, tarteka egoten ga, eta area deitzen esanez, izen batzuekin arazoak izaten aiziela erregistro ezberdinetan. Eta jaso ginen zenak zien lur eta amets gehien bat, baino lurrekin pare bat baino gehiago. Eta horri lotuta pentsatu ginen, eta hor badau gure lagun bat lortu zuna Donostin erregistroan lurri izena, adibidez uste Eskandinaviako instrumentu bat dela, hortaz erregistratzea Donostiko erregistroan Eskandinaviako instrumentu horren izen bezala lur izendatzeko. Eta, estrategia ezberdinek, eta Asier López Argiako kazetarikin ere egon ginen, pixkat ikusten abertzein genezaken, estrategia hauek konpartitzeko, eta orduan, momentuz gure baliabidei lotzen daukun aukera, izan da sortzea txoko bat konpartitzeko gure webgunean dago, eta hor bakoitzak jarri indezake bere iruzkina, eta hor asmoa da estrategia ezberdinek konpartitzea, eta honen ingurun badaude ere erreportai ezberdinek atera dienak, argian pare bat atera die azkeneko 3 urteetan, eta beste hainbat egunkaritan ere indie honen inguruko elkarrizketak. Eta, behin hau komentatuta eta zuei hitz edo, eman aurretik, bai amaieran, izendegiaren amaieran, landu duguna da, edo, izenak sortutako izenak diela, hizkuntza sortzen da, errealitate ezberdinei erantzuten dio, egoera soziopolitiko ezberdinen arabera hizkuntza modu batea edo bestea aldaera ezberdinek dauzke, eta izenen kasun ere izenak
sortu indie, edo Euskal Herrian eta euskerazko izenak natur baliabidei lotzen zaizkie asko, eta orduan pixka proposatu duna da, edo gogoeta, edo ariketa iteko, tabernan pote bat hartzen nahi ganen, edo lagun arten bada, erabaki izana izendatzeko izena. Ez, eta pixkat ere, proposamen ezberdinek, edo guk ere sortu genitzazkela izenak, bada hoi jendeak bere izen bat sortzen dola, eta hori erregistratzea joaten dela. Aurreko asten Durangoko azokan aurkeztun ginen ere, eta han tekniko lanetan naizen kidek, berak ondoren esan zen jo, oain nahi zoroitzen zeintzen izena, baino beraien umeari ere jarri ziotela beraiek sortutako izen bat. Bai, orduan, nolabait ere, sormenerako aukera ematen diula hizkuntzak eta izenek ere bai. Eta hemen induguk proposamen bat izen batzuk sortuta daude, beste batzuk ez, baina, ezakit gero nahi behar ikusiatu. Ez, nolabait, eta hor lapiko bat ez, jarri dut, nolabait, hausnarketa ezberdin guzti hauek eta izenak sortzeko aukera, sormenari ere lotzen zaizkiolako, eta sukaldea izan delako, eta kazuelak historikoki gure sormena asko landu dugun, eta lantzen dugun gure espazioak, eta nahi asko gustatzen zaitere, simbolikoki ez, etxea eta ateratzea ere beste plaza batzutara. Eta hoixe, orduan nik hau dauketola pixka kontatzeko, pixka gure gogoeta, gure hausnarketak, edo lan honetan hau bildu dugu, badau jende gehiago hausnartzen eta pentsatzen honen ingurun, eta guain nire asmoa bazen, edo, ez dakit zuk dinamizatu da zen honi, baina, pixkoat hitzeitea, abertze iruditzen den, noizbait pentsatu dugun edo ez, gogoeta hau garrantzitsua den edo ez, feminismotik ere planteatzeko, edo gure beste hainbat errealitatetik. Eta hoxe, eskerrik asko.